Arretxinagako San Miguel. Orain, lehenik eta behin, Markinas hemengo Arretxinagako San Miguel ezpata dantza ikusi ahal izango duzue. Ongiaren eta gaizkiaren indarren borroka baten irudikapena da. Ahora podréis ver en primer lugar Arretxinagako San Miguel, espatadanza de Markinas Hemein. Se trata de una interpretación de una lucha de las fuerzas del bien y el mal. Segituan, Agoizko ingurutxoa. Ondoren, Agoizko ingurutxoa dantzatuko dugu. Dantza berria, abuztuko 2. asteburuan herriko jaietan dantzatzen dena. Después interpretaremos el ingurucho de Aoiz, baile de nueva creación que se baila el segundo fin de semana de agosto durante sus fiestas patronales. Eta uztain txikienarekin jarraituko dugu. Gipuzkoako dantza hau, brokel dantza zikloaren barruan dagoen dantza bat da. Y continuaremos con Ustai Txikiena, baile guipuzcoano perteneciente al ciclo de brokel danza.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Molinatxo habanerari bide emango diogu. Naiz eta habanerak Kuban duen jatorria, Europako kontradantzan du sustraia. Vamos a dar paso a Molinacho, que es una habanera. La habanera tiene su origen en Cuba, pero su raíz se encuentra en la contradanza europea. Agoizko zintadantza. Agoizko zintadantzarekin jarraituko dugu. Dantza honetan, pelaireen lanbidea ikus dezakegu irudikaturik, oihan famatuak ehuntzen bai dituzten, eta goizkoz eta goizkaz, ezizena ematen die. Continuaremos con cintadanza de Ahoy. En esta danza podemos ver representado el oficio de los pelaires, que tejían sus afamados paños y que les da mote a los agoizcos y las agoizcas.
Kontradantzak eta Nafarroa behereko kontradantzarekin jarraituko dugu. Dantza mistua dira, bikoteka egiten direnak lauko taldeak osatuz. Y seguiremos con las contradanzas de Baja Navarra. Se trata de bailes mixtos que se realizan en pareja formando grupos de 4.
Orain fandango agurra. Gu geu sortutako fandango batekin amaituko dugu emanaldia eta espero dugu zuen gustokoa izatea. Honekin amaitzen da gure ikuskizuna. Espero dugu gozatu izana. Eskerrik asko etortzeagatik eta kalean dantzan ikusiko dugu elkar. Vamos a terminar nuestra actuación con un fandango de creación propia que esperemos que os guste. Con esto termina nuestro espectáculo. Esperamos que lo hayáis disfrutado. Muchas gracias por asistir y nos vemos por las calles bailando.
Ian Ware pH-a erregulatzen du eta gorputzeko ura garbitzen du, osasuna emanez. Iturri natural bateko ura edukiz, famili osoarentzat hain kaltegarriak diren kloroa eta fluorra kenduz. Zure banatzaile independentearekin harremanetan jarri. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.